Buenos días. Bueno, no pudieron haber encontrado los organizadores de este congreso conmemorativo de los 50 años de la fundación de Fontes un modo mejor de cerrar esto que invitando al profesor Lael Campbell para ello. Presentar a Lael Campbell es un gran honor y a la vez un placer para mí, aunque se trata de una tarea nada fácil teniendo en cuenta la amplitud y la importancia de su obra y de sus aportaciones. No, para simplificar, no creo exagerar nada si digo que es el autor del Manual de Lingüística Histórica y Comparada más utilizado en las universidades del mundo actualmente. Su primera edición fue publicada en 1998 y creo que anda por la tercera y quizá cuarta y ha sido traducida a varios idiomas, entre ellos el chino, salvo error. La lingüística histórica y comparada está de moda tras largos años de abandono y marginación. Y esta vuelta a la escena de la lingüística baztertuta egonda eta lingüistika historikoa historiara bueltatzea esango du askok dela liburuaren arrakastaren arrazoia. Baina liburuaren bikaintasunak areagotu besterik ez du egin hizkuntzalaritza historiko eta konparatuen azterketen arrakasta. Eta liburuaren arrakasta ez da inolako kasualitatea. Ezin dugu esan hartaz, Michelenak bere garaian beste liburu bati buruz esan zuena. Eta egile hark, Michelenak esan zuenez, guztia liburuetan ikasi zuen. Eta ez da Campbellen kasua. Campbellek esperientzia izugarria du honetan eta azterketa eskerga zabala egin du. Tradizioz, disiplina hau indoeuropeisten arlo naturala izan bada, eta Campbellek familia ezagututa, zeinek ez du ezagutzen, beste arlo batzuetan landu du bere lana, beti ere bere herrialdearen tradizioari jarraikiz. Shapiro eta Bloomfield adibidez. Aztertu ditu hizkuntza mailak, mesoamerikarrak, baita idazketak ere, aztekak, matakoak, Hegoameriketako hizkuntzak, horrek guztiari esker zuzeneko jakintza eskuratu du Amerika osoko hainbat familiari buruz eta horregatik idatzi zuen liburua 1987an American Indian Languages eta Bloomfield saria jaso zuen liburu honi esker. Baina ez ditu bakarrik Ameriketako hizkuntzak aztertu. Horretaz gain, Finlandiera eta hizkuntza finourioak eta uraldikoak ere oso ondo ezagutzen ditu. Irakasle izan da hainbat unibertsitatetan, alde batetik Ameriketan, gero Zelanda berrian egon zen, Maoriagatiko interesa piztu zitzaion, Utara itzuli zen berriz, eta han izan zen hizkuntza Amerindioen institutuko zuzendari eta berriz ere Pazifikora itzuli zen kasu honetan Hawaira, eta bertan erretiratu da orain dela 2 urte, baina erretiratu izanak ez du inolaz ere gutxitu lan egiteko duen gaitasuna. Areagotu egin duela esan genuke, ze erretiratu zenetik 2 lan argitaratu ditu, eta horien artean Isolated Languages eta prentsan dituen beste batzuk. Eta lan eta irakaskuntza honek guztiak sendotasuna eman diote Campbellen gogoetei, eta batez ere hizkuntza konparaketari buruzko gogoetari, metodoei eta mugei buruz. Eta arlo horren barruan inork ez bezala jorratu ditu hizkuntzen arteko urruneko eta aidetasuneko harremanak. Eta horren negatibo gisa interesa izan du hizkuntza isolatuetan. Eta arazo eternoak, hizkuntzalaritza historikoaren arazo eternoi heldu die adibidez, sailkapen genetikoa eta linguistika hizkuntzalaritza areala,
eta modan jarritako beste joera batzuk, gogoetak egin ditu tipologiari eta gramatikalizazioaren teoriari buruz, horre liburu bikaina idatzi zuen Alice Harrisekin, eta hark ere Bloomfield saria jarri zuen, eta sintaxi historikoa jorratu zuen bertan. Eta azken aldian interes handia izan du, eta berak esan izan duen bezala, hizkuntzalarien lan eskerga da desagertzeko mehatxuan dauden hizkuntzen zainketa eta katalogoa. Uste dut katalogo hori argitaratzear izango duela, ez badu dagoeneko argitaratu, eta besterik gabe eskerrak eman nahi dizkiot Lyle Campbelli antolatzaileen izenean, gure gonbidapena onartzeagatik eta munduaren beste puntatik etortzeagatik gurekin ospatzeko Fontes Fundazioaren urteurrena. Ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Joaquin. Alako sarrera politak eta interesgarriak entzuten didanean, nere buruari galdetzen diot, zeni buruz hariko dira hitz egiten. Zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet, antolatzaileei hemen parte hartzera gonbidatzeagatik, eta aukera emateagatik berriz ere Iruñan egoteko. Eta Euskal Herriko nire lagunak ikusteko. Gauzatxo bat hasi baino lehen. Informazio asko dago hitzaldi honetan, eta ez dugu dena jorratzeko astirik izango. Hainbat zerrenda gainetikan pasa beharko ditut, beraz interesa dutenek idatzi mesedez nire helbide elektronikora, eta atsegin handiz bidaliko diet aurkezpena. Beste alde batetik, pazientzia pixka bat eskatuko nizueke. Es un gran privilegio ser invitado a hablar en este congreso para celebrar el atsegin handia da, niretzat. Gaur Fontes aldizkariaren 50. urteurrena ospatzeko kongresu honetan hitz egitera gonbidatua izatea. Baina behin hori esan da, lekuz kanpo sentitzen naizela onartu behar dut aldizkariarekiko bete dudan rola beti jasotzailearena izan baita, eta ez bere ideia propioak zituen pertsona batena. Izan ere, izugarri ikasi dut aldizkarian lanak argitaratu dituzen egile entzutetsuetatik besteak beste, Koldo Michelenaren gandik, Antonio Tobarren gandik, eta Joseba Andoni Lakarraren gandik, baita beste batzuen gandik ere, eta horien artean Hugo Schuharten artikulu bat ere izan zen aldizkarian argitaratuta, eta aldi berean asko ikasi dut aldizkarian argitaratutako nire intereseko gaiei buruzko artikuluetatik, hainbat gai interesgarri ikutu dituztenak, Akitaniera, harreman linguistikoa, aidetasun edo hizkuntzen arteko aidetasun urrutikoa, eta beste 11 gai oso interesgarri, eta orduan zera galetzen nion nire buruari, ez da zer dut nik eskaintzeko hitzaldi honetan. Zera ekarpen egin dezaket, eta azkenean, bai, erabaki nuen ze gairi helduko diodan. Atzealde gisa, 2003ko hizkuntzalarien nazioarteko biltzarrean eskatu zidaten hizkuntzalaritza historikoaren egungo egoerari buruzko hitzaldi bat emateko eta tailer bat zuzentzeko. Eta hizkuntzalaritza historikoaren egoera izugarri aldatu denez 2003tik ona, nik uste dut merezi duela berriz gaiari heltzea eta ikustea zer egoeratan dagoen orain hizkuntzalaritza historikoa.
Beraz, kongresu honen gaiarekin bat, metodo eta joera berriak euskal hizkuntzalaritzan, hitzaldi honen helburua egungo hizkuntzalaritza historikoaren azken garapenak eta gairik aktiboenak berrikustea izango da. Espero dut, emandako datuak baliagarriak izango zaizkiola hemen dagoen daudenetako norbaiti eta Fontes Lingüe Baskonun aldizkariaren irakurleren bati. Orain, hizkuntzalaritza historikoaren bizitasuna, ez? Zenbaitek pentsatu zuten 2003an, baita gaur egun ere pentsatzen dute hizkuntzalaritza historikoa bizitasuna galtzen ari dela, ez dagoela horren besteko aktivitateri jarduerari gutxiago jorratzen dela kongresu orokorretan hizkuntzalariko aldizkarietan eta hizkuntzalaritzako departamentuetako kurrikulumetan. Nola nahi ere, badaude probak erakusten dutenak jarduerak eta bizitasunak gora egin dutela 2003tik. Badira, hizkuntzalaritza historikoari eskainitako gaiei buruzko kongresuak eta hizkuntzalaritza historikoari buruzko liburu ugari argitaratu dira. Azken urteetan bestalde sari irabazleak ere badaude, adibidez, Ameriketako hizkuntzalaritza elkarteak ematen duen Bloomfield sariaren 19 irabazleetatik 8 hizkuntzalaritza historikoko liburuek irabazi dituzte. Horretaz gain aldizkari berriak ere agertu dira urteetan, adibidez, hor aipatzen ari dena hizlaria. Eta beste batzuk ere bai, hemen jasotakoaz aparte. Horretaz gain, argitalpen serie berriak ere azaldu dira. Ingelesez esango ditu. Hauek hainbat liburu argitaratu dituzte eta eskuliburuak, handbooks, agertu dira, adibidez orain aipatuko dituenak. Blackwellek argitaratua eta Brian Joseph eta Richard Jandak argitaratua. Horretaz gain, testu liburu berriak ere badaude. Hau da, hizkuntzalaritza historikoa irakasteko eskuliburuak. Adibidez, nire lankide Robert Blasten liburua orain hizlariak aipatu duen izenburua duena. Eta hizkuntzalaritza historikoari buruzko hainbat testu libururen argitalpen berriak ere badira, hau da, lehenago argitaratu zirenak, baina berregita argitaratu egin direnak. Hizkuntzalaritza historikoarekin loturiko arloi edo gaiei buruzko eskuliburu ugari dago. Adibidez, hizkuntza familiei buruzkoak, edo hizkuntza jakinei buruzkoak, adibidez ingelesan hizkuntzalaritza historikoa, indoeuroperarena, hizkuntza ukipenari buruzkoa, hizkuntza isolatuei buruzkoa, korpusen hizkuntzalaritza, eta beste batzuk. Eta hainbat hiztegi etimologiko ere agertu da hizkuntzei buruz eta hizkuntza familiei buruz. Eta horien artean dago euskera. Bestalde, hizkuntzalaritza historikoko gaiez arduratzen diren institutu berriak sortu dira, hor hizlariak aipatu duena, Eskoziako hori, hizkuntzalaritza eta kultura bilakaerako departamentoa, Alemaniako Max Planck Institutuan, eta Australiako ARC zentroa. Eta Linguistlisten arabera, 2003tik 121 tesi edo disertazio agertu dira hizkuntzalaritza historikoari buruz. Nire ustez gehiago ere badira eta espero dut egile guztiek plazak lortu izana. Hortaz, esan genezake hizkuntzalaritza historikoaren osasuna
oso ondo dagoela. Orain dela 16 urte 2003an baino askoz ere hobeto. Baina arazo bat aipatu nahi dut. Eta da, zientzia orokorreko aldizkarien eta hedabideen arazoa. Scientific American. Y como saben, estos tienen mucho prestigio en varios campos, varias disciplinas. Nature Science, Scientific American, aldizkari hauek prestigio handia daukate, baina hizkuntzalaritzari buruz argitaratzen duten guztia zaborra da. Oso okerrek diren artikuluak argitaratzen dituzte, halako aldizkarietako edo beraien arloetako artikuluetatik espero den ebaluazio profesionalik gabe. Eta horiek gainera hedabideetara, hedabide zabaletara, iristen dira eta horiek gehiago helarazten dituzte edo banatzen dituzte publikoaren artean. Beraz, hizkuntzalaritza historikoa eta hizkuntzalaritza oroar oso gaizki ordezkatuta daude halako aldizkarietan. Baina asko ari dira argitaratzen hizkuntzalaritza historikoari buruz azkeneko urteetan. Adibide batzuk jarriko ditut. Adibidez, euskeraren eta indoeuroperaren arteko alegiazko ahaidetasuna edo protomunduari buruzko baieztapenak. Edo Caleb Everetten adibidea esaten duena garaiera handiek, altitudeak, hau da, mendiguneek, konsonante glotalizatuak bultzatzen dituztela, hau da, eiektiboak, konsonante eiektiboak. Edo klimaezek tonuak bultzatzen dituztela, eta klimale horrek tonu kontraesteak gutxiesten dituztela. Alakoak asko esaten ari da, baina froga askok erakusten du, baieztapen hauek ez direla egia. Ez direla baliozkoak alegia. Eta Kiparskik esan zuen bezala, Science eta Nature aldizkariez ari naiz, eta Kiparskik esan zuen bezala, pozik aldatuko genituzke haien grafiko mainatietako asko argudio sinesgarriagoengatik. Beraz, itzuliko gara egungo gaietara, jarduera handiko, aktibidade handiko egungo gaietara asko daude hemen batzuk aipatuko ditut, hizkuntzen mehatxua, hizkuntzalaritza historikoa, hizkuntzalaritzaren arloak, arlokako hizkuntzalaritza, aldaketa fonologikoa eta azalpena. Aldaketa sintaktikoa, gramatikalizazioa, hizkuntza mistoa, kurrutiko aidetasunak. Eta aktibidade jarduera handia duten gaiak hizkuntzalaritza historikoan. Nik esan dut, ez dudala, gai guzti horiei heltzeko astirik, beraz, gutxi batzuk besterik ez ditut aipatuko. Pixka bat xehetasunetan sartu alizateko aukeratu ditudan gai horien inguruan. Lehenengoa, aldaketa fonetiko edo fonologikoaren azalpena da. Lan handia egin da, arlo honetan ez dut gehiago esango. Eta lanan gainera onak dira. Gauza berriak ari dira azaltzen hemen. Alan Hugh argitaratutako liburu hau dago, hizlariak esan duen izenburuarekin, ez zait ateratzen, phonologization hitza. Beste gai bada, zenbat hizkuntza familia dago munduan? Hizkuntzalariek ez zekiten edo ez zekiten zenbat hizkuntza familia zeuden. Munduko hizkuntza familien gehieneko kopurua beste inongo hizkuntza familiarekin ahaidetuta daudela frogatu ezin den familia independenteen kopurua da. Hor sartzen dira hizkuntza isolatuak, hau da, ezin denak frogatu beste inorekin ahaidetuta daudenik. Beraz, hizkuntza familien kopurua munduan 207 ingurukoa da, gutxi gora bera. ¿Quién dice eso?
hemen duzue hainbat lan hori esaten dutenak. 207 hizkuntza familia independenteetatik 96 osatzen zituzten familietako hizkuntza guztiak desagertu egin dira. Horrek esan nahi du. 207 familia bakarri daude munduan, eta ia 100 desagertu badira. Hau da, hizkuntza horietako ez dago islaririk hizkuntza horietan, eta hori tragedia bada, hori desastre bada. Horrek esan nahi du, munduko hizkuntza aniztasunaren ia 120 laurdena, hizkuntza familiaen arabera kalkulatu noski betirako desagertu dela. Eta horregatik, hortidik dator mehatxatutako hizkuntzengatiko gure kezka. Munduan, 159 hizkuntza isolatu inguru daude, eta euskera da ezagunena. Hizkuntza isolatuak munduko 207 hizkuntza familien ia 140 dira. Eta hori garrantzitsua da. Ze askok uste dute oso hizkuntza isolatu gutxi dagoela, baina ia familia guztien laurdena dira. Eta familia hortan gertatu leike hori da. Familia horren barruan senide bakarra dute, ez da hizkuntza bakar bat. Eta ikuspegi horretatik, ikusita hizkuntza isolatuak ez dira bat ere arraroak. Aitzitik, bere kide dituzte munduko hizkuntza familien herena baino gehiago. Hemen aipatuko dut iaz argitaratu genuen liburua, hizkuntza isolatuei buruz, ni editore gisa, bada hor artikulu bat euskarari buruz, Jose Lakarra irakasleak idatzitakoa. Beste gai bat, urruneko ahaidetasunari buruzko hipotesiak. Makrofamiliei buruzko eztabaidak fokatu eta hobetu egin ditu hizkuntzen arteko balizko ahaidetasunak aztertzeko metodoak, oraindik ahaidetasunik duten ez dakigunean. Eta urrutiko balizko ahaidetasunak ikortzeko irizpideak eta metodoak ulertzeko aurrerapenak gorabehera, eta bazterturiko proposamenen kasu ugariak gorabehera, kasu berriak proposatzen jarraitu da. Eta tamalez, arrakastarik ez duten kasu berriak. Eta hauen beste liburu bat, ni neuk eta William Poserek argitaratu genuena gai honi buruz, 2008an, eta hau da, nola froga daiteke bi hizkuntzak ahaidetuta daudela eta harreman hori, ahaidetasun hori urrutikoa bada. Urrutiko ahaidetasunari buruzko hipotesi kasu asko egonda, eta askok arreta handi erakarri dute. Oraindik ere ahaleginak egiten dira hizkuntza familia ezagunak makrofamilia handiagoekin lotzeko, ez? Eta hemen batzuk aipatu ditute ez euskara eta indoeuropera, ezta? Eta badira beste batzuk agian, ezagitu entzun duzuena, Dene eta Jeniseia. Ze euskara ere hor hoien artean sartu izan da. Beraz, hipotesi asko daude oraindik gaur egun hor bizirik. Eta bada bestalde, beste etorkizuna handia izan dezaken hipotesi bat, ez? Tartesiera, zeltiar hizkuntzen zati izatekoa. Nik ez dakit ezer ez tartesiarrari ez zeltiar hizkuntzei buruz, baina liburua irakurrita iruditu zitzaien baietz erakargarria zela, litek posible zela, eta beraz adituen zainago, ea zer esaten duten honi buruz, pentsatzen dut eztabaida bizia izango dela.
Eta euskara eta indoeuropera lotuta, aidetuta dauden hipotesiari buruz asko hitz egin da. Julian Levinsen iazko liburuari dagokionez, eta honi buruz zertxobait gehiago esango dut. Arazoak daude Levinsek esandakoari buruz. Joaquin Gorrotxategik ere aipatu zituen arazo hauek eta adibidez idatzita nuen Zuloaga eta Aristimuño, baina txait oso ondo ateratzen. Asko gustatu zitzaidan hitzaldi hori. Mota guztietako kritikak daude liburu honi buruz, baina nik kritika eremu bakar bat aipatuko dut eta da semantiko. Adibidez, Levinsek multzokatze semantikoak egiten ditu eta haren hitzetan, euskarara itzulita, hitz egiten du identitate semantiko estandarren ahultzeaz. Eta horrek zer esan nahi du? Konparatzen ari dela euskararen gauzak, indoeuropearen gauzekin, baina semantikoki ez direnak oso sinesgarriak. Eta hemen adibide batzuk jarriko ditut. Levinsek esaten du badirela hitz batzuk euskaran eta beste batzuk indoeuroperan. Kasu honetan, begi edo begizatu indoeuroperan animatu, pozik edo indartxu, nik ez dut uste hori konparagarria denik. Gerta liteke antzekotasun fonetiko bat egotea euskarazko hitzaren eta proto-indoeuropeotik hartutako hitzaren artean. Baina semantikain urrunekoa bada, agian kasualidadea besterik ez da izan. Beste bat, basatia eta biluzia konparatzen ditu. Pentsatzen dut horren atzean historia bat egongo dela, baina ez dut ezagutzen. Baina ulertzen duzue kritika, ez da? Hau da, konparazioak semantikoki oso desberdinak baldin badira, oso litekeena da, hori, izatea kasualitate hutsa, ez? Eta kasualitateak bakarrik izatea antzekotasun horren azalpenaren atzean. Zer iragarpen dago orain arte ezagutu ez diren hizkuntza familien artean ahaidetasun fidagarriak aurkitzeko, eta hor sartzen ditugu hizkuntza isolatuak? Nik hemen zerrenda bat jarri dut, egiaztatu berri diren ahaidetasun hipotesiei buruz. Bere garaian hipotesi izan ziren eta gaur egun asko eta asko onartuta daude, egitate bezala daude onartuta, egiaztatu gisa. Agian hemen oso ez ezagunak izango dira, ez? Hego Amerikako lule eta bilela hizkuntzak badakigu familia bereko hizkuntza direla, beraz ez direla gehiago hizkuntza isolatuak, eta badira halako kasu gehiago. Eta nik tartesiar zeltiarra ere horra aukera gisa jartzen dut. Agian egongo da, ahaidetasuna. Beste gai bat hizkuntzalaritza ere ala, eremu lan asko egin da arlo honetan. Hizkuntzalaritza eremu batek, eremu geografiko bati egiten dio referentzia, eremu bat non eskualdeko hizkuntzen arteko kontaktuaren ondorioz, egiturazko ezaugarriak partekatzen baitizutzen. Eta hemen bi liburu jarri ditut, Matras, Macmillan eta Vincenek eginikoa, eremu linguistikoi buruz, hizkuntza eremuei buruz, eta Hickiren
eskuliburua hizkuntzalaritza arealari eremuko hizkuntzalaritzari buruz. Asko argitaratu da arlo honetan munduko 79 hizkuntza eremuri buruz. Gehiago ere egongo da, baina hau da niri iritsi zaidan zenbakia, kopurua. Ikusten duzuenez, asko eta asko daude. Beraz, idatzi mesedez nahi baduzu eta nik bidaliko dizu eta aurkezpena zerrenda osoa aztertu ahal izan dezazuen munduko hizkuntza eremuei buruzko zerrenda. Nik uste dut zati hau ez dudala aipatuko, esaten duen gauza bakarra da, eztabaida handia dagoela gai honen inguruan. Definizioa bera, hizkuntzala eremuen definizioak berak ere eztabaida handia pizten duela eta ez dagoela adostasunik. Ez da definizioan erori esaten du batik bat. Horretaz gain, badira, euskara linguistika arealaren eremu hizkuntzalaritzaren barruan aipatzen dutenak. Ai, ataskatu eginda. Segundutxo bat. Sí, pero no hay flecha. Un momento. Perdón, un momento. Katu, momentutxo bat, berriz abiarazi behar izan dut ordenagailua. Por eso odio a la tecnología. Horregatik gorroto dut teknologia. Esto debe pasar en casa, no aquí en... Hau, honek etxean pasatzeko gauza dira, eta ez, hemen jende guztiaren aurrean. ¿Qué está pasando? ¿Se está abriendo o no? ¿Qué se va a abrir? Ah, sí, bueno. ¿Dónde estuvimos? Vamos a ver. Está mucho más allá de eso. Ay, ¿qué pasa aquí, caray? ¿Qué pasa? Bueno, ahí estamos. Espero que eso no pase otra vez. Espero dut ez berriz gertatzea alakorik. Muchos han hablado de San dut, asko hitz egin dutela eremu ezaugarriez, arealez euskararen kasuan. Beste gai bat korrelazio genetiko linguistikoena da. Hizkuntzalaritza jatorria partekatzeak esan nahi aldu biologiak ere jatorri bera partekatzen duela, oda hizlarien biologiak. Hizkuntzalari ez direnek maiz uste dutena da, hizkuntzaren eta geneen artean bilakaera paralelo bat egotea. Genetista askoren ustez, hipotesi nuloa da, hizkuntza nahasketa hizkuntzalaritza nahasketarik ez badago, biologia nahasketa ere ez dela egongo. Ez, hizkuntza ez bada nahasten, geneak ere ez direla nahastuko. Baina linguistek diote, eta linguisten hipotesi nuloa da, ohikoena izatea, hau da, hizkuntza nahasketa baldin badago, egongo dela nahasketa genetikoa. Ze hizkuntza kontaktuan badaude, eta maileguak hartzen dituzte, batak bestearen gandik, eta horrek esan nahiko du biztanleak ere nahastuko direla. Beraien geneak trukatuko dituztela.
Beraz, alde handia dago hizkuntzalarien eta genetisten arteko ikuspegien artean. Hizkuntza ordezkapena, esan bezala oso maiz gertatzen da, oraindik bizirik jarraitzen duten, baina beste hizkuntza bat hitz egiten duten biztanleen artean. Hizkuntza asko desagertu egin dira, baina horrek ez du esan nahi haiek hitz egiten zituzten biztanleak desagertu egin direnik, eta hori arazo bat da usten dutenentzat biztanleriaren historia lerroa, haien hizkuntzaren historia lerro bera dela. Hau da gutxien gustatzen zaidan zatia, baina egin behar da. Izan ere, azken urteetan, asko ugaritu dira hizkuntzen sailkapenerako evolutibotik eratorritako metodoak erabiltzen dituzten lanak. Nahi duzu zerrenda bat, zerrenda oso zorrotza dago esteka horretan. Ikuspegi berriak, ongietorriak izango lirateke ziurgabetasunak ebazten lagunduko balute, edo bitarteko eraginkorrak eskainiko balituzte, edo aurkikuntza berriak egin, edo beste disiplina batzuetako aurkikuntzak hizkuntzalaritzako gertaerekin erlazionatzen lagundu, edo hizkuntzalaritzari sinesgarritasun handiagoa ematen lagunduko balute beste disiplina batzuetako akademikoen aurrean, adibidez, baina horrek ez luke beharrezkoa izan behar. Aplikazio konputazionalek datu historikoen kantitate handiak ikertzeko gaitasuna areagotu dezakete. Ordenagailuaren laguntzarik gabe egin ezingo litekeena, ezingo lirateke hoiek danak aztertu ordenagailuen laguntzarik gabe. Agian, ikuspegi berriek bitarteko bisual argigarriagoak eskainiko dizkigute ahaidetasuna maileguaren ondoriozko aldaketa linguistikoekin batera irudikatzeko. Bizilagunen sareen analiziak adibidez, ez? Hori esaten dute. NeighborNet. Eta Bayesen analiziek ere bai. Hizkuntzalaritza historikoak eta biologia evolutiboak interesak partekatzen dituzte. Nola nahi ere, hizkuntzalaritzako aldaketa eta bilakaera biologikoa oso desberdinak dira funtsezko alderdietan. Hizkuntzalaritza historikoaren metodo tradizionalek hizkuntzalaritzako datuen sorta zabala erabiltzen dute. Eta ikuspegi kuantitatibo asko aldiz, datu lexikoetan bakarrik oinarritzen dira. Oinarrizko hiztegian beraz. Eta hizkuntzen arteko transferentzia horizontalak, hizkuntzen arteko edapenak edo maileguak arreta gutxi erakarri izan du ikuspegi kuantitatiboetako gehienetan, baina beti izan da oso garrantzitsua hizkuntzalaritza tradizionalean. Eta biologiaren teknika berriak aplikatzeak erreakzio anitz izan ditu, ez? Eta erreakzioiek joan dira gogo berotasunetik eta zorionetik etsaitasunera. Hizkuntzalari historiko askori iruditzen zitzaien, metodo berriak erabiltzen dituztenek ez dakitela ze konplexuak diren hizkuntzak eta hizkuntzen aldaketa. Biologia evolutiboan garaturiko teknika hizkuntzen sailkapenean erabiltzea zalantzarik gabe da desegokia hein batean. Hizkuntzen eta espezie biologikoen eta haiek aldatzen diren moduan alde handiak baitaude. Hizkuntzak espezie biologikoei eragiten ez dieten aldaketa mota askori daude lotuta.
oinarri biologikorik ez duten aldaketak, baizik eta hainbat faktorek bultzaturikoak direla, gizarte faktoreak, sozialak, kognitiboak, hainbat faktore kulturalak. Los modelos adoptadas de la biología. Biologiatik hartutako ereduek ez dituzte aintzat hartzen hizkuntza aldaketaren alderdi asko. Hura ulertzeko oso garrantzitsuak direnak. Adibidez, aldaketa analogikoak, aldaketen norabidea, gramatikalizazioa, aldaketa semantikoa. Hau da, hizkuntzalari historikoek egiten dugun guztia, ez? Baitakigu oso gertakari garrantzitsua direla aldaketa linguistikoa azaltzeko. Eta lexikoan bakarrikan zentratzen bara, beste guztia galdu egiten da. Horregatik dakigu asko ari direla galtzen, honi guztiari arreta ez jartzeagatik. Hau dana, aintzat hartu behar da aldaketa linguistiko hori azaltzeko. Biologiaren metodo filogenetikoetan oinarrituriko hurbilketa gehienetan ez dago kezkarik maileguen arazoagatik. Ze hizkuntzalariek ezarritako kognatuekin bakarrik egiten dutelako lan. Eta sinesten dutelako hizkuntzalariek maileuak dagoeneko kendu dituztela. Eta hizkuntzalariari iruditzen zaio, metodo kuantitatibo horiek hizkuntzalariak aurretik kognatu batzuk identifikatu izanaren mende daudenak, hizkuntzalaritzako metodo estandarren beharra dutela. Kognatuak ezartzeko, maileguak baztertzeko eta faktore zaila askori heltzeko lan astun hori egiteko. Datuak metodo kuantitatiboen bidez erabiltzeko prest egon baino lehen. Kognatuetan oinarrituriko datuak tratatzeak, hau da, hizkuntzalaria dituen lana behar dutenak ez du aintzat hartzen, hizkuntzalari historikoek egin behar dutena kognatu horiek ezartzeko, hor dago zerrenda guztia, diez, soinu aldaketak bilatu eta ulertu behar ditugu, aldaketaren norabidea ikertu behar dugu, partekaturiko berrikuntzak aurkitu behar ditugu, aldaketa semantikoak ezagutu behar ditugu, soinu korrespondentzia errepikariak ezagutu behar ditugu, maileguak identifikatu behar ditugu, eta aldaketa analogikoen ondorio antzekoak diren formak ere kendu behar ditugu, eta beste bat lan ere egin behar dugu kognatuak garbi gera daitezen, garbi eta erabilgarri haientzat. Litekena da beraz, hizkuntzalari historiko asko eszeptiko izatea zuhaitz filogenetikoak aurkitu eta ebaluatzeko, azpitaldeak ezartzeko, aldaketak eta hizkuntza familien dibertsifikazioa datatzeko, urrutiko iragana metodo konparatiboaren irismena baino harago ikusteko, eta lotura genetiko urrunak antzemateko metodo horiek erabiltzeari dagokionez. Baina, beste batzuek teknika horik fintzeko esperantzari eusten diote hala, hizkuntzalaritza historikoaren ikerketari ekarpen hobeak egin ahal izateko. Esperimentuak egiten ari dira, eta ez bakarrik lexikoa lantzen, baizik eta beste datu batzuak, mota batzuk aintzat hartzen. Eta hauxe izan da hizkuntzalaritza historikoaren gai garrantzitsuei buruzko laburpen txiki bat, eta hala ondorioetara pasako gara, eta esan beharra dago hemen, hizkuntzalaritza historikoaren bizitasuna duela 16 urte, baina handiagoa dela. Mota askotako lanak daude arlo askotan gai askori buruz,
lan egiten ari den lanetako asko oso onak dira, bikainak dira. Eta aurkikuntza eta garapen oso baliozkoak egon dira berriki. Jarduera handiko arlo guztiek ez dute baliozko ekarpenik egin, ez dira arlo guztiak izan. Baina nik uste baikorrak izan gaitezkeela hizkuntzalaritza historikoaren etorkizunari buruz. Seguru naiz, Fontes Lingue Vasconum aldizkariak jarraituko duela ekarpen bikainak egingo dituzten lanak argitaratzen hizkuntzalaritza historikoaren arloari dagokionez. Eta horrekin amaitzen dut, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko hor jarri dizuet nire helbidea aurkezpena eskatu nahi badidazue. Eskerrik asko Lyle Campbell hitzaldi aberats honengatik, horrenbeste datu aberats eskaintzeagatik, horrenbeste iruzkin baliozko eta baikortasunagatik ere bai. Kasu gehienak izan dira baikorrak baten bat kenduta. Eta hori dela eta nik zuzenean sartu beharko dut lanen batzuk aztertzera, hemendik nire bulegura adibidez tartesieraren eta hizkuntza zeltikoen arteko harremanari buruz, tarte txiki bat dugu galderak egiteko inorrek interesa izango balu. Una pregunta, que te conozco, Azkona. Galdera bakarra, Azkona, ezagutzen zaitut, mesedez, galdera bakarra. Porque la palabra es símbolo. El símbolo es fruto de la inteligencia y de la convención. No es fruto de la génesis, o sea, de la genética. Esa es mi aportación. La palabra, la oración, la frase, es fruto de la inteligencia, del símbolo. Bien, bueno, quiere decir que la lengua es una convención, no es algo que es... Exactamente. Siempre trabajamos en esos procesos, tratamos de meter mucho color. Ya hay una cantidad de teorías y perspectivas distintas de eso. Así que, gracias. ¿Alguna otra pregunta más? Muchísimas gracias. Y ahora damos paso al acto de cierre del Congreso.